Galdera garratza da hori. Bada. Nitzako euskalduna izatide gauza handixe, gauza asko. Hizkuntzi, oitxurak, neure herrixe, neure familixi. Galdera garratza da hori erantzuteko. Eta batez be, Ameriketan egon da, faltan botate zuzen gauza asko. Ba, ez da erreza jakitea, ni euskaldun sentitzenaz eta euskal gaiari eta euskal ikasketari laguntzea asko atzegin zait. Hori da, niretzat euskaldun izatea, hori da. Euskaldun jaio nintzen eta euskaldun hilkonaz. Ba, niretzako dana. Ba, neure hizkuntza, lehenengoko hizkuntza, euskeri izen zen, bueno, da. Neure seme alabei be albot, hori be mongotziet. Nik denda bat deuket, eta egunero gure dendan euskaldunen sozer aitxetu egiten dugu, Amerikanuk etorten dire, eta euskaldune zer dan, eta holako esplikazioi aldana emoten. Ba, euskaldune izatea, ez dakit zer dan, beti hola naiz euskalduna. Da, jakitie nondik etorziren nire gurasoak, da, ekutia sustreizak, sustreizak ekutia, eta nondik etorziren, sustreizak nondik etor diren, eta... Geure dortasuna gordetzia, eta gure euskera, eta hizkuntza, eta geure oiturak gordetzia, eta jarraitzia geure aurrendako. Zako orguliorik handitzena da euskaldun izetik aurrekin, euskaldun odola egitea. Niretzat kultura izango da garrantzitsuena. Euskera, euskal kultura, hori da garrantzitsuena. Asko dira euskaldunak odolez euskalduna direnak, baina euskal ez direna sentitzen edo euskaltasuna aurrerastuna segitzen. Egiz esateko euskera zemote klase batzuk elkon, eta nire klasetan erdiz dire. Batzuk dire euskaldunek, odolez euskaldunek, eta beste erdizek diez amerikanuk. Eta nitzeko euskaldun honena geixnetan ez da odolez, ezelako euskaldune. Honenak besti diaz. Bestia. Honetako importantena mintzazia. Euskal. Izan dadin batua, izan dadin euskalki bat, ez diz important. Euskan mintzatzianetako importantena. Hoirezen. Niretak euskaldun izatzi zer den? Euskalduna jaioen iz. Nire lehengo mintzaira euskara zen. Ikusteo gehiago geixa eukiko dagule, dango euskaldunekin. Eurepege interesa dauke mengue, eta bertokuk hirugarren generazioei eta laugarren generazioei interes geixa dauke nortzuk diren. Eta hemen euskera be ikasten daudenak, berreun bat edo badaude Ameriketan euskera ikusten daudenak. Eta interese itzela dago, euskaldunen nortzuk diren eta holako gauzak. Nik uste dut, orain arte hemen sentitu dugun euskaltasuna izan da gehien bat handik etorri garen jendearena eta handik etorri garelako. Baina ondik aurrera hemen boize bueltan eta Ameriketan generalean euskaldun sentitu nahi duenak, nik uste dut Euskal Herriarekaz batera, loturakaz batera egin beharko duela. Ze bestela, euskaltasuna uste duenik apurka galdu egingo dela.
Euskaldunet da orgullo bat gaur egunien. Euskaldun eixeti, orgullo bat nintzen. Eta gu gara lehenbiziko jendeak Europan sartua. Euskaldun izatea orgullo itzela. Euskaldun izatea. Goizetarratz berriketan gure herriaz. Iritzi helduak uste handikoak gure herriaz. Euskaldun izatea, Euskaldun modun janderan da euskarain. Eta Euskalduna izatea zer da zuretzako? Denbora una pastu, lanian azkar izan. Lanian azkar, Eta lasairena, esamurtu nekilan, eta denbora una pastu launekilan, eta edan, jan, eta lanina izan. So what does it mean being Basque to you? Dancing, pride. I haven't been paying attention, sorry. What is for you being Basque? What does it mean? Family. You consider yourself a Basque? What does it mean to you? That's my family heritage. It's a hard question to answer. I don't really know how to answer it. Being Basque to me is just sharing in the... Can you count in Basque? A bit. But? A little bit. It really helps because I speak enough Basque to get myself in trouble. As I say, Kaixo, Saramodus, or Salanzal, or whatever you want to say, and then people start flying off Basque, and that's about where I... A tight family. Celebration of your heritage. Okay. Of a good family. Hey Ben, I guess Ben's up first, right? What he went through. Dancing, and I'm trying to learn the language, but I don't know it yet. And euskara apur bat badakizu, apurtxut? I can say, ni tina nice. Nahi nituzke jarri eguzia hain jubian denare. Gaur eguneko Euskaldunen matematika da, 4 eta 8. Eta 8. provintzia da, hemen daukaguna. Euskal Herritik kanpora daukaguna. Zainu maite dut